Os agradezco mucho vuestra presencia socioterapéutica, vuestro empleo. Gracias por ser la presencia. Arratsaldeon jaun Andreok, Baionako Didier Deschamps futbol zelaitik Toulousen eta Atletiken arteko lagunartekoa ikusiko dugu gaurkoan. Toulouse 9. da Ligue 1, 7 puntu ditu, 5. bezain beste, momentura arte 2 garaipen berdinketa bat eta porrot bat jaso ditu, 4 gol egin ditu eta 5 egin dizkiote. Atletikek jakingo duzuen bezalaxe, 2. postuan da 7 punturekin, 4 gol egin ditu eta bakarra jaso. Bartzelonari eta Realari irabazi dio San Mamesen eta Getaferen aurka berdindu egin du. Selekzioek jokatuko dute gaurkoan eta horregatik bi talde hauek lagunartekoa jokatzeko aprobetxatuko dute. Ikus dezakezuen bezalaze, jende ugari armaietan jokalariak ea irtetzen diren berdegunera 2 minutu baino ez dira falta arratsaldeko 7 izateko eta jokoa hasteko. Entzungo zuen bezalaxe, Atletiken himnoa entzungai Baionan. Ea nolako partida ikusten dugun gaurkoan, jokalariei batzuk jadanik aulkirako bidean eta hortxe ditugu 11koak. Atletiken aldetik Errerinatean, Lauko lerroan Valentziaga, Bibian, Jerai eta Inigo Lekue, aurretik Ibai, San Jose, Beñat eta Gaizka Larrazabal, eta aurrelari hilarentan Kenan Kodro eta Aritz Aduriz. Toulousen aldetik honakoa izango da Alain Casanovak aterako duen 11koa. Atean Goikoetxea, Lauko lerroan Silla, Isimat Mirin, Gensoji eta Moreira, aurretik Sidibe eta Bankier, Hiruko lerroan Sait, Bosigart eta Engomu eta aurrera lanetan Iseka. Entrenatzailea esan dugun bezala Alain Casanova da. Toulousek 18 denboraldi daramatza Frantziako lehen mailan, 1970 urtean sortu zen eta momentu arte posturik onena 3. dauka. 1986-87 denboraldian lorturikoa eta 2006-2007 denboraldian errepikatu zuena. Momentura arte jokalariak ez dira irten, minutu bakarra falta zaigu arratsaldeko 7 heltzeko, ea protagonistak berdegunera irteten diren eta partida hasiko den. Aipatzeko Atletiken aldetik deialditik kanpo Unai Núñez, Kapa, Williams, Dani García, Muniain, De Marcos eta Yuri geratu direla. Núñez Espainiako selekzioarekin dago eta Oscar De Marcosek lesioa doka txorkatilean. Aipatzekoa ere bigarren taldetik Areso Rojo, Daniel Bibian, Sanzet eta Larrazabal igo direla. Sanzetek eta Larrazabalek jadanik debuta egin dute lehen taldearekin. Bibianek partidak jokatu ditu denboraldi aurre horretan eta Aresok eta Rojok aukera izango duten seguruenik gaurko arratsean. Aipatzekoa baita ere Lekuek lehen partida izango duela denboraldi honetan, lesioa izan zuen Deustukoak
denboraldi aurrean ezin izan du Gaizka Garitanoren aginduetara egon eta gaurkoak estreinoko minutuak izango ditu eskuinegaleko jokalariak. Momentu arte jokalariek ez daukate irteteko inolako presarik, protagonisten zain gaude, zazpirak igaro dira, pizkat beranduxeago hasiko da gaurko partida, baina ziur egon partidak mereziko duela. Atletiken aulkian, Simon, Íñigo Martínez, Unai López, Córdoba, Vesga, Villalibre, Areso, Rojo eta Sanzet izango ditugu. Toulousen aldetik Reinet, Adli, Diarra, Rouault, Sana, Zobo, Bangre eta Corredor. Eta hortxe ditugu protagonistak berdegunera irteten. Mores, Toulouse, Atletik normalean daraman kamisetarekin eta kapitain lanetan gaurkoan Mikel San Jose izango dugu. Jendea partida ikusteko zain, hortxe iruditan San Jose eta Iago Herrerin izketan, Mikel Valentziaga eta Inigo Leku ere hortxe ditugu. Eta hortxe ikus ditzakezue berriz ere, talde biek plazaratuko dituzten 11koak. Entzun dezakezuenez, giro bikaina gaurkoa Armaietan, jendeak aduriz ikusi nahi du, gol bikaina egin zuen aurrelariak Bartzelonaren auka, San Mamesen 3 puntu balio izan zituen gol hark, eta jendeak aurrelaria ikusteko gogo izugarriak dauzka gaurkoan. Bitaldeak jadanik berdegunean, epaiak ere bertan dira, banderinak trukatu dituzte kapitain biek, partida hasteko zorian da dagoeneko, ea nolako partida ikusten dugun gaurkoan. Silla eskerregaleko jokalaria da Toulouseko kapitaina, lehen aipatu bezala Mikel San Jose arituko da gaurkan kapitain lanietan, 6 zenbakia, eta hortxe dituzue gure 11 protagonistak argazkia ateratzeko prest. Gaizka Garitanon gaurkoan ezoikoenak plazaratzeko aprobetxatu du, minutuak behar dituzte jokalari guztiek, momentura arte batzuek ligan ez dute aukerarik izan, eta gaurko partida oso ongi etorriko zaie erritmorik ez galtzeko. Oso aurre denboraldi ona egin du Atletikek, ligari hasiera bikaina eman dio Garitanoren taldeak, gaurkoan ere itxura ona eman nahiko du Derioko entrenatzailearen taldeak, presio altua izaten ari da Atletiken adierazgarrietako bat, ea gaurkoan nola irtenten diren gure lehoiak, partida hasteko zorian da dagoeneko epailea zelai erdirantzko bidea hartu du, eta ematen du Toulousek jarriko duela lehen baloia jokoan. Hortxe, Armaia, lehen aipatu bezala, itxura bikaina dauka Baionako Didier Deschamps futbol zelaiak, dagoeneko 11 protagonistak, 22 protagonistak, partida hasteko zaina, epaiak txistua jotzen duen, eta baloia jokoan jartzen den. Hortxe irudetan, talde bietako aurrerariak, Zurigorrien aldetik Aritza Duriz, eta Toulousen aldetik Leia Iseka. Eta partida jokoan da jaun Andreok. Toulousek jarri du lehen baloia jokoan, Atletikek presio altua egin nahi du, pelota Goikoetxea atezainak gora, San Josek buruz, eta baloi hori berriz ere Goikoetxea atezainaren eskuetara heldu da. Isibit Marinek dauka baloia, kapitanearekin jokatu du eskerregal horretan, presioan Atletik, oso presio altua egiten, ari dira Gaizka Garitanoren mutilak, Gaizka Larrazabal presioan, hortxe Inigo Lekuren laguntza dauka, kapitainak baloia luze, Jeraiek buruz, eta alboko sakea izango da Toulousen alde. Ongi sartu da Gaizka Garitanoren taldea partidan, ez du nahi Toulousek pentsatzeko denporarik izatea, presio altua nahi du, momentu arte oso ongi egin dute lan hori Garitanoren mutilek, emaitza bikainak jasotzen ari dira,
aurre denboraldian ere porrot bakarra jaso zuten Santanderren, joko ona eginez, baina Lukas Zidanek partida bikaina egin zuen, ligan momentura arte ez dute porrotik ezagutu, partida bikaina egin zuten Garitanorenek Bartzelonanen arka, Getaferekin partida trabatua izan zen, hala ere Atletik aurretik hasi zen, gerora banako berdinketa izan zuten, eta nola ahaztu San Mamesen Realaren aurka izandako partida. Hortxe epaiak ez du Daniel Bibianen faltarik ikusi, baloia zurigorriena da, Inigo Lekuek jokatuko du, Jeraiek luze, gaurkoan Atletikek erreferentzia argibi izango ditu aurrelari lanetan, Kenan Kodro eta Aritzadurit aurrelari sendoak dira biak alabiak, buruz bikain moldatzen direnak, eskuin zein eskarregaletik Ibai Gomezek eta Gaizka Larrazabalek aprobetxatu beharko dituzte bigarren baloiak. Hortxe duzue Gaizka Larrazabal atzera jokatu du Inigo Lekuerekin, baloiak berriz ere Jeraiena da, momentura arte Toulousek ematen du ez duela inolako presiorik egin nahi, Atletik nola moldatzen den horrelako partidan, batzuetan arazoak izaten baititu jokoa eraikitzeko orduan. Baloiarekin berriz ere Inigo Lekue, lehen aipatu dugu Deustukoak arazoak izan zituela denboraldi aurrean, ongi etorriko zaio gaurko lagun artekoa minutuak zein erritmoa hartzeko Inigo Lekueri, ea nolako partida egiten duen gaur eskuinegaleko jokalariak. Mikel Balentziaga baloiarekin, ez du aurki ikusi aurrean, atzeran jokatu du Jago Herrerinekin, eta atezainak momentuz ez dauka inolako presarik. 3 minutu igaro dira jadanik, ongi kokatua ikusten dugu Atletik, Toulousek momentuz ez du presio alturik egin nahi, itxaroten ari dira Casanovaren jokalariak, kontraerazoan zitalak izan ohi dira talde frantziarrak, ea gaurkoan nola moldatzen diren. Daniel Bibian baloiarekin oso aurre denboraldi ona jokatu zuen gasteiztarrak, gola ere egitea lortu zuen, Bilbao Athletikekin ere gola egin zuen lehen jardunaldian, aurrekoan ere goletik gertu egon zen eskuinez eginiko jaurtiketa batetan, ea gaurkoan nola moldatzen den. Ibai Gomez ezkerregalean aurretik 3 jokalari dauzka, ezin izan dio izkinegin Moreirari, atzera jokatu duenek Goikoetxea atezainarekin, atzetik Soja, Moreira berriz ere atezainarekin jokatu du, Aritzaduriz presioan, luze Goikoetxeak, baloia ez da ona, Gaizka Larrazabalek ari hartzean batu du baloi hori, erdirak eta zaiakera, Siaren gorputzean jo du baloi horrek, kapitainak baloia urrundu egin du, ongi Jerai orain aurreratu egin da Barakaldokoa, eta baloia betza berriz ere Atletikena da, eskerregalean Atletikeko jokalari bat iskin egina izan du, baloia luze joan zaio, eta teko sakia izango da Toulousentzat. Momentuz oso ongi talde zurigorria, baloi oso arriskutsua berreskuratu du eskuinegal horretan Gaizka Larrazabalek, bere erdirak eta saiakera Siaren gorputzean jo du, eta gero kapitainak ongi urrundu du arriskua. Zelai erdian Sidibe, Boisgard baloia atera nahian, Zelai erdian falta egin dio Atletikek, min hartuta hortxe 11 zenbakia, ematen du arazo horik ez duela izango jokoan jarraitzeko, hortxe iruditan Sidibe, eta Mirinek jarriko du baloia jokoan, luze jokatu du eskuine galera Engomurekin, ongi jaitzi du baloia Bularrez, alare Marrazainak banderatxoa altxatu egin du, alboko sakia izango da Atletikentzat, Balentziaga jarriko du baloi hori jokoan, aurretik dauzka Beñat zein Ibai Gomez, luze jokatuko du Zumagarragakoak, San Joseren laguntza dauka laburrean, luze jokatu du Ibairekin, gainartu dio Toulouseko jokalari batek, hortxe duzu Kenan Kodro, Sidibe oso indartzu, epaiak ez du faltarik ikusi, atzera jokatu du Mirinekin, Zelai erdian Engomu,
atzera jokatu dute berriz ere Atletiken presioa ona izaten ari da Silla eskerregalean, atzera jokatu du kapitainak Mirinekin, jokaldi atzetik hasiko du Toulousek, Atletik orain presioan Kenan Kodro, baloia atzera Goikoetxea atezainarentzat, ematen du ez duela atzetik jokatu nahi, luze jokatuko du Frantziarren atezainak, ongi Daniel Bibian buruz, eta alboko sakea izango da Toulousentzat. Moreirak jarri du baloi hori jokoan, atzera jokatu du Sojirekin, honek Mirinekin, eta atzetik Sidibek emango dio argitasuna jokoari. Boisgarden laguntza izan du, baloia berriz ere atzeratu egin du Boisgardek, berriz ere bera baloiarekin, Sidibek aurreratu egin du Isekarekin, Boisgardek eskuine galera zabaldu du baloi hori, abantaila guztia Mikel Valentziaga arriskuak hartuz, momentuz ez zuen baloia urrundu nahi, falta egin dio Boisgardek, eta falta izango da Atletiken alde. Arriskutsuak dira talde frantziarrak kontrasoan hortxe ikusi dugu, baloia eskuine galera Zaidentzat, alare oso ongi Mikel Valentziaga defentsa lanetan, eta baloia berriz ere Atletiken alde. Atzean Daniel Bibianek Jeraiekin jokatu du, honek eskuinean dauka Inigo Lekue, luze jokatuko du Barakaldokoak, abantaila guztia Mirinek, baloia hori Bankierrek jaitzi du, bularre zelaierdian Sidibek, baloia aurreratu egin dio Isekari, zurigorriz inguratura 10 zenbakia, baloia ongi atera du eskerrera Engomurentzat, aurrean dauka Inigo Lekue, iskin egin nahi dio, hala ere baloia atzeratu egin du, Bankier eskerregalorretan berriz ere Engomu, atzean utzi du San Jose, baloi oso arriskutsua Isekarentzat, iskin egin nahi dio Jerairi eta Bibiani eta Jaun Andreok, Toulousen gola. Toulousen gola Isekak egin du, iskin egin die Daniel Bibian zein Jerai Alvarezi, jaurtiketa Jago Herrerinen eskuin zutoinetik sartu da mantxo-mantxo, Herrerinek ez du ongi antzeman jaurtiketa hori norantz joango zen, hortxe duzu irudietan Toulousen gola, Isekak iskin egin dio Jerai, eskerrez jaurti egin du, Jago Herrerin bere eskerrera jaurtia zegoen jadanik, eta eskuin zutoinetik oso gertu sartu da baloi hori. 8. minutua da Baionako Didier Deschamps futbol zelaitik, momentuz Atletikek huts, Toulousek bat. Atletik ondo sartu da partidan, ematen zuen partearen kontrola bazeukala Garitanoren taldeak, Toulousen lehen urrenkeran Isekak gola lortu du, eta orain partida aldatzgora jarri zaie Garitanoren gizonei. Silla eskerregalean atzera jokatu du Sojirekin, postuak aldatu dituzte Soji eta Mirinek, orain hiru zenbakiak ezkerrean dago eta 15 eskuinean, aurrean Bankier, baloia aurreratu egin duen Engomurentzat, ongi hartu dio bizkarra Jeraiei, aurrean dauka Jerai, Inigo Lekueren laguntza dauka, Barakaldokoak moztu du baloi horri, luze Lekuek, ongi jaitxutu baloia Kenan Kodrok, atzean jokatu du Mikel Valentziagarekin, Saiden presioa dauka, Zumarragakoak luze jokatzea erabaki du, abantaila guztia Toulousentzat, alboko sakea izango da talde frantziarrarentzat, Moreirak jarriko du baloi hori jokoan, Sidibiren laguntza dauka, Kenan Kodroren presioa bertan, luze jokatuko du eskuinegaleko jokalariak, baloia atzera Toulousek, Mirinek dauka eskuinegal horretan, atzera jokatuko du Sojirekin, eta ematen du Atletikek altzera pausua egin duela gola geroztik. Boisgardek baloia atzean utzi dio Sidiberi, honek luze Engomu bilatu nahi zuen, ongi Lekue eta Gaizka Larrazabal baloia atzera Jago Herrerirentzat, luze Atletikeko atezainak, Kenan Kodrok borrokatuko du baloi hori, Sojik zeukan abantaila guztia, baloia atzera Goikoetxea ateazainarentzat, Kenan Kodro eta Aritzaduriz presioan, ongi irte da lasaitasun osoz frantziarren atezaina, eta zelai erdian Boisgardek dauka baloi hori. Arriskutsua da oso, 11 zenbaki hori ikusi dugu lehengoan zelako baloia sartu dion Engomuri, berriz ere baloia luze,
eta Valentziagak kanpora bota du. 10 minutu pasa dira, Atletik galtzen ari da Baionan, utxeta bat. Moreira baloiarekin eskuin egalean aurrean dauka Ibai Gomez, Zaidekin jokatu du honek berriz ere Bosgard bilatu du. Atzean Bankier, Moreira, eskuinean Zaid, aurrean dago Mikel San Jose erdirak eta abantaila guztia Jago Herrerinek. Atzean jokatu du Gerai Albarezekin, orain lehen baino argiago da, Toulousek ez du presio alturik nahi, atzean kokatua dago Casanovaren taldea, berreskurapenak nahi ditu talde frantziarrak eta kontrarosoan Zital irten. Daniel Bibian iruditan, eskerrera jokatu du Mikel Valentziagarekin, aurrerago Ibai Gomez, bi aurkari zinguraturik, atzera jokatzea erabaki du, baloia Daniel Bibian entzat, eta honek Gerai Albarezekin jokatu du. Eskuinean, Inigo Lekue, jadanik, zelai erdia gainditua, Gaizka Larrazabalek aurrean dauka Sali, izkin erdirak eta saiakera, eta ematen du alboko sakia izango dela Atletiken alde, ongi orain, Gaizka Larrazabal sakontasuna bilatu nahian, bere erdirak eta saiakera silaren oinan jodu, eta alboko sakia Atletikentzat, berriz ere Lekue baloiarekin, alboan dauka Gaizka Larrazabal, aurrean sila, atzera jokatzea erabaki du, Beñaten erdirak eta azta hona izan, baloia urrundu egin dute Toulousekoek, Iseka baloiarekin falta egin dio Geraiek zelai erdi horretan, eta baloia berriz ere frantzierrena izango da. Ez daukate inolako presarik, markagailuan aurretik dira, eta momentuz partida kontrolpean daukate Alain Casanovaren mutilek. Bankierre jarri du baloi hori jokoan, Mirinekin jokatu du, berriz ere aldatu egin dute tokia Mirinek eta Sojik, eta baloia atzera Casanova Goikoetxea atezainarentzat. Mirinek baloia luze, abantaila guztia Daniel Bibianek ongi moztu du baloia arriskutsua Gaizka Larrazabalentzat, ez da lehen saiakeran iritsi, eskuin egalean orain Gaizka, izkin egin nahi dio silari, hala ere kapitainak aurre hartu dio, eta baloia Toulousentzat orain ongi, Beñat baloia oso toki arriskutsuan berreskuratuz, erdirak eta igorrekoak, arriskoa urrundu dute Toulousekoek, ari hartzean Gaizka Larrazabal borrokan, Sidibe baloiarekin, baloia luzatu egin du Boisgard bilatu nahian, Gerai Albarezek Inigo Lekuri pasadio baloia, eta baloiaren jabetza berriz ere Atletikena da. Maten du orain Atletikei daukala jokoaren kontrola, Mikel Valentziaga dagoeneko Toulousen zelai erdian sartu da, Ibai Gomez eskerregalean, alboan dauka Kenan Kodro luze jokatu du Aritza Luizekin, honen erremate zaiakera, Goikoetxea atezainak harrapatu egin du. Aritza Luizek uste zuen jokozkanpoko posizioan zegoela, marrazainak ez du alakorik adierazi, aukera argia izan da Donostiarrarena, baina bere erremate zaiakera erdira irten zaio, eta Goikoetxeak ez du inolako arazorik izan baloiari gelditzeko. 14. minutuan Atletikek aukera nabarmena izan du, ez du lortu Toulousen zarea urratzerik, eta momentu saltzean dira markagoioan. Engomu orain kontrarazoan eskuinera zabaldu du baloi hori, epaileak abantaila adierazi du, Moreiraren jaurtik eta bikain Jago Herrerin azpitik. Partida puskatu egin da minutu honetan, Atletikek aukera argia izan du Aritza Luizen buruan, orain Moreirak beste jaurtiketa bat izan du Atletiken ari hartzean, baina markagoioan momentuz ez da mugitu. Ez du argi ikusi Daniel Bibianek ezkerrera jokatu du Valentziagarekin, honek berriz ere Gasteiztarrarekin, San Jose jeitzi da zentralbien artera jokoa ateratzeko asmoz, Lekue, barruti jokatu Beñatekin, berriz ere Mikel San Jose, ezkerrea jokatu du Valentziagarekin, Zumarragakoa Toulousen zelai erdian sartu da, igorrekoak hartu du baloia zelai erdi horretan, Ibai Gomezek baloia pasatzen utzi du, Goikoetxeren areara heldu da baloi hori, mantxo, Toulouse kontrasoa sortu nahi du, Iseka baloiarekin,
Bibianen presioa ona izan da, aurrelariak baloia atzeratu egin du, eta atzetik antolatuko du jokoa Casanovaren taldeak. Sojik ez dauka inolako presiorik alare atzera jokatzea erabaki du, eta hortxe duzue zer nolako itzura daukan Didier Deschamps futbol zelaiko armaia horrek. Ongi orain eskuine galean tikitakan Toulouse, Moreiraren laguntza izan du Saidek, erdirak eta saiakera, ongi defentsa lanetan Atletikeko jokalariak baloia urrundu egin du oraingoan Ibai Gomezek, eta alboko sakea izango da berriz ere Toulousentzat. Abiadura biziko jokalariak dituzte frantziarrek, oso argi daukate euren jokoa zein den, kontrasoan zitari irtetzen dira, orain beste aukera bat izan dute eskuinol egal horretatik toke gutxi behar dituzte arriskua egiteko, hortxe San Jose presioan orain, Boisgard, aurrean Silla kapitanarekin jokatu nahi zuten, Ibai Gomezek dauka baloia zelai erdian, baloia aurrera Kenan Kodro bilatu nahian luzegia izan da Santutxukoaren ahalegina, baloia berriz ere Toulousek dauka. Kenan Kodroki bairi bere ahalegina eskertu dio alare baloi hori luzegia izan da, eta inolako arazo gabe Goikoetxea atezainaren eskuetara iritsi da. Sojik baloi arriskutsua sartu dio Boisgardi, alare ongi moldatu da hamaika zenbakia, jabetzak Toulousena izaten jarraitzen du, Atletikek jende ugari pilatzen du zelai erdi horretan, eta mota horretako paseak oso arriskutsuak izaten dira. Ongi orain Gaizka Larrazabal presioan, Sillaren kontrol luzegia, Lekueren presioa, eta ongi deustukoa baloia berreskuratu du Atletikentzat. Harin jokatu du Gaizka Larrazabalekin, ongi egin dio izkin Engumuri Gaizkak, atzera jokatu du Beñatek, eta ematen du Atletikek jokaldia landu egin nahi duela. Mikel Valentziagak aurrean zaukan Said, atzera jokatu du oraingoan Jeraiek dauka baloia, aurrera Barakaldokoa Gaizka Larrazabalekin, sarrera gogorra egin diote Larrazabali, epaiak ez du faltarik ikusi kontrasoan, Toulouse, Engomu, eskerregal honetan aurrean dauka Jerai Alvarez, bizkorra da oso, 29 zenbakia, baina oso ongi defentsa lanetan Jerai. Baloia luze, eta oraingoan ea epaiak zer adierazi duen, jokoa etenda dago, eta hortxe lurrean daukagu Gaizka Larrazabal. Bankierrek sarrera gogorra egin dio, kexu da Gaizka Larrazabal, epaiarekin oso haserre dago 12 zenbakia, falta eskatzen zuen epaiak ez duela ikusi, eta kontrarazoa sortu du bertatik Toulousek. Inigo Leku ere epaiarekin isketan, baina gizon honek ez du faltarik ikusi zelai horretan, hortxe duzue errepikapena, atzetik oso sarrera gogorra egin du 21 zenbakiak, Bankeurrek, baina epaiak ez du faltarik adirazi. Botea izango da orain, Toulousek izango du baloia, atzetik jokatuko du Casanovaren taldeak, dagoeneko Mirinek dauka baloi hori. Atletiken presioa aula momentuz, aurretik aduriz Casanova atezainaren aurrean, baloia luze atezainak, eskuine galean Said, atzean jokatu du Sojirekin, honek berriz ere Goikoetxearekin, eta Atletik momentuz itxaroten. Presio aula izaten ari da Kenan Kodro Sojiren aurrean, honek Isekarekin jokatu du, atzera aurrelariak, Sidibe, eskuine galean Moreira, Ibai Gomez du aurrean, atezainarekin jokatzea erabaki du, honek Kenan Kodro du aurrean, iskin egin dio aurrelariari, arriskugari hartu du Goikoetxea atezainak, baloia iaia Kenan Kodro kendu dio alare ongi irten da atezaina, eta erazoan da orain Toulouse. Sillak aurrean dauka Leku, eskerre galean zaukan Engomu, ongi Beñat Etxeberria defentsa lanetan, Ibai Gomezek San Joserekin jokatu du, honek eskerre galera zabaldu du baloia, Kenan Kodro eskerregal horretan, dagoeneko Toulouseko taldeak bere tokiak hartu du, aurrelariak Jerai Alvarezi pasadio
baloi hori eta jokoa landu egingo du Atletikek. Luze orain. Beñatek eskerre galera, baloia Ibai Gomezi heldu zaio buruz honek. Valentziagarekin, Kenan Kodrok zelai erdian dauka baloia, oso atzera jaitsi da aurrelaria, eskuine galonetan orain. Inigo Lekue aurrean dauka Engomu, erdira sartu da Deustukoa, Igorrekoarekin jokatu du, eskuine galean, Gaizka Larrazabal iskin egin dio, Silari atzera jokatu du Igorrekoarekin, Kenan Kodrok eskerrera, Valentziarentzat erdiraketa, Valentziaga luzegia izan da erdiraketa hori, eta ateko sakea izango da Toulousentzat. Toulouse ekargi dauka zein den bere jokamoldea, jokalariak pilatzen ditu zelai erdian, Egalak Atletikeri izten dizkio, erdiraketak bilatu nahi ditu talde zurigorriak, baina errematerako ez zegoen inor prest. Ongi babestu du baloi hori, Inigo Lekuek atzera jokatu du orain 15 zenbakiak, Jeraiek dauka baloia eta honek Daniel Bibianekin jokatu du. Luze, Valentziagak Ibai Gomez biatzen, honen kontrola ez da hona izan, aurre hartu dio Moreirak, atzera jokatu du Goikoetxearekin eta honek baloia eskuinegaleko jokalariari buelta dio. Arriskuak hartu zorain, Toulouse, konfiantzaz daude Casanovaren jokalariak eskerrez, Moreira honen pasea ez da ona, Silaren kontrola pizkat luzea, alare ongi moldatu da kapitaina, Sidibe baloiarekin hortxe duzue. Zein nolako jokalari altua den Sidibe arazoa izan du orain. Aritz Adurizekin, biak nor baino nor, eta hortxe duzue 6 zenbakiak zer nolako altuera daukan. Txikia ematen du Aritz Adurizek honen ondoan. Epaiak biak alabiak deitu ditu, Aritz Adurizek ematen zuen ez zuela bertaratu nahi, lasaitasuna eskatu dio epaileak, eta jokoak jarraitu egingo du. Bankierrek baloia atzeratu egin dio Mirini, Toulousek ez dauka inolako presarik, eta atzelariak baloia atzerago jokatu du bere atezainarentzat. Soji presioan Atletikora enaltu, ongi Goikoetxe arriskuak hartuz, zelai erdian Boixgart ez da heldu, Beñatek baloia arriskutsua berreskuratu du, Gaizkaren saiakera orango jontan lehen ukituan saiatu da Gaizka Larrazabal, baloia mantxo heldu zaio Goikoetxea atezainari. Hala ere, ona 12 zenbakiaren saiakera hori. Atzetik irten nahian, Toulouse ongi jokatu du orain Bankierrekin, honek erdira jokatu du Sidiberekin, Atletiken presioa altua izaten ari da orain gonertan, kamiseta zuri gorri ugari baloiaren atzetik, gogor orain Beñat eta Bankier nor baino nor borrokan, baloia berreskuratu du Atletikek, Bibianek dauka abantaia guztia eta hortxe duzue Gaizka Larrazabalen saiakera hori, Beñaten pasea gogorria izan da eta eskerrez Gaizka Larrazabal bikain moldatu da lehen ukituan baloi hori loratzeko, hala ere baloia mantxo heldu da Goikoetxea atezainaren eskuetara, eta markagailua momentuz ez da mugitzen Jaun Andreok. 25 minutu ia Atletikek huts, Toulousek bat. Eskerregalean Ibai Gomez, falta egin diote Santutxukoari, zait izan da, barkamen askatzen dio orain Ibai Gomezi, eta baloia betza berriz ere Atletikena. Eskuine galean Inigo Lekue, bantaia dauka Deustukoak, aurrean dauka Silla kapitaina, barrura egin nahi du Deustukoak, ongi hartu du aurre Inigo Lekuek alare epaileak, falta adierazi dio jokalari zurigorriari, eta baloia berriz ere Toulousena izango da. Bi jokarien artetik sartu nahi zuen bertara Inigo Lekuek, gorputzaz falta egin omen dio Mirini, hortxe duzue jokaldi horren errepikapena, falta oso zorrotza izan da, Bankier zen lurrera zijoana, eta epaileak
argi izan du eta txistuari jo dio. Kenan Kodrok bere burua lurrera bota du baloi hori irteten galarazteko, alare Toulousen azen abantaia, eta hortxe duzue oso zorrotza izan da falta hori. Bankierrek alegin guztiak eta gehiago egin ditu bere burua lurrera botatzeko. Boisgard Atletiken ariak gertu, Izekarekin jokatu nahi zuen, Bibianek urrundu baloi hori, ala ere Bankierri heldu zaio, Toulouse berriz ere erasoan, erdirak eta Toulousek baloia luzatu egin du. Inigo Lekuek Engomuri heldu zaio ezkerregalorretan, jokoz kanpoko posizioan zegoen 29 garren zenbakia, eta orain lurrean dagoena Silla kapitaina da. Minartua dago ezkerregaleko jokalaria, Herrerin eta epaile jauna berarekin, eta hortxe duzue aurreko jokaldean Engomuren jokoz kanpokoa. Baloia urruntzen saiatu da Inigo Lekue, aldaratzea Engomuri heldu zaio, baina horrelaria jokoz kanpoko posizioan zegoen eta marrazainak ez du inolako zalantza izpinik izan. Herrerinei jarriko du baloi hori jokoan, Sillak ez du jarraitzeko arazorik izango, eta baloia betza Atletikena da berriz ere. Mikel Valentziaga ezkerregalorretan, Toulouseko 4 jokalarik inguratu dute Zumarragakoa, honek atzera jokatzea erabaki du. Beñat Etxeberriaren oinetan baloia, atzera jokatu du honek Jerairekin. Atletikek ez du aurkitzen Toulousen defentsa zabaltzeko giltza momentura arte, setioa erabatekoa izaten ari da, baloia betza Atletikek dauka, momentuz aukerak ere zurigorrienak izaten ari dira, Toulousek aukera bakarra izan du, baina bikain baliatu dute Casanovaren jokalariek gola egiteko. Hortxe Atletiken beste saiakera bat, erdirak eta Kenan Kodro aurkitu egin du buruz aurrelariak, gora bidali du baloi hori. Ja, ordu erdi pasada Didier Deschamps futbol zelai honetan, markagailuan aldaketarik ez, 8. minutuan aurreratu da Toulouse, eta horrela jarraitzen du momentura arte Jaun Andreok. Hortxe Bankier minartua, eta hor Atletiken aurreko alegina. Ezkerregaletik erdirak eta Kenan Kodrok buruz jotzea lortu du, hala ere bere errematea ez da zehatza izan, eta Goikoetxea atezainak defendatzen duen atetik gora joan da. Baloia Atletikena izango da, Bibiane dauka atzean, Toulouseko jokalari guztiak euren zelaian sartun da, eta jokoaren giltza momentura arte Atletikek dauka. Markagailuan aurretik dira Toulousekoak, euren jokorako bikaina da hori, atzean Itxaron, Atletiken baloi galduak baliatu eta kontrarazoan Zital irten. Ezkerregalean Mikel Valentziaga barrutik jokatu du, Beñatekin honek atzeratu egin du baloia Daniel Bibianentzat, eta Atletikek jokoa atzetik hasiko du oraingontan. Mikel San Jose zelai erdian baloia ezkerregalera aldatu du, pasea laburra izan da, Saidek aurre hartu dio Mikel Valentziagari, alare epaileak eskuaz baliatu dela adierazi du, eta falta izango da zelai erdi horretan Atletiken alde. Presa daukate zurigorriek, baloia jokoan da dagoeneko, Inigo Lekue eskuinegal horretan, sakonean deustukoak, eta ezin izan du probetxuzko eser atera, alboko sakea izango da Toulousen alde. Atletiken autobusak galarazten du bertako irudia. Sillak jokatu egin du alboko sake hori, ongi defendatu du baloia Jeraiek, baloia zurigorriena berriz ere luze orain Mikel Valentziaga deruizen kontrolaria barruan, eta Donostiarraren gola
Jaun Andreok, bikain Mikel Valentziagaren baloi hori, Adurizen kontrola lehen ukitu batean luzegia zela ematen zuen, alare Donostiarra bikain moldatu da, eta eskerrez Toulousen zarea zulatzea lortu du Aritz Adurizek. 31. minutua da Jaun Andreok, eta Atletikek berdinketa lortu du. Bana Baionan, hortxe duzue Adurizen gola Jaun Andreok. Eskerrez bikain moldatu da aurrelaria, Valentziagaren pasea ona izan da, hortxe duzue zelaierditik Valentziagak baloi hori nola loratu duen, lehen ikutu horretan ematen zuen Adurizen kontrola behar bada ez zela ona, hala ere Mirinek ezin izan du baloi hori moztu, eta eskerrez banakoa egin du Aritz Adurizek. Hortxe duzue talde zurigorriaren zalegoaren posa, Atletiken armaia bete-betea, eta zaleak posez gainezka. Bana Baionan, Atletikek gola egitea lortu du, merezi zuten zurigorriek. Ea orain Toulousek nola aldatzen duen bere jokamoldea. Baloia Sillak berreskuratu du eskerregal horretan, ongi orain Gaizka Larrazabal defentsa lanetan, falta izango da Atletiken alde. Gaizka Larrazabal oso haserre berriz ere, partida gogorra izaten ari da gaztearentzat, epaiak Mirin deitu du. Gaizka badoa dagoeneko, eta epaiak defentsarekin hitz egiteko aprobetxatu egingo du. Hor txirudietan Mirinek egin dion falta oratu egin du argi eta garbi, gero berriz ere behan jo du, ezin izan du hegaleko jokalaria gelditu, hortxe biak alabiak ikamikan, hala ere ez da ezer gertatuko, lagun arteko partida dugu gaurkoa Baionan, eta holase izaten jarraitzea espero dugu. Iruditan Gerai bera izango da jokoa berriz ere martxan jarriko duena, eta lase dago jada Jaun Andreok. Baloia luze Valentziagak Ibai Gomez bilatu nahian, abantaia guztia Moreirak, aurrean izan du Ibai Gomez, honen oinean jo du baloi horrek, eta alboko sake izango da Toulousen alde. 33 minutu igaro dira, Atletikek berdinketa lortu du, 8. minutuan aurreratu egin dira frantziarrak, orain Aritz Adurizek banakoa jarri du markagailuan. Oso komodo egonda talde frantziarra markagailuan aurretik zela, Atletiki eman dio jokoaren ekimen guztia, atzean itzaroten ari ziren, kontrasoan iretzizeko asmoz, ongi baliatu dute euren aukera bakarra, orain banakoarekin jokamolde horrek behar bada ez die balioko Casanovaren jokalariei, ea nola moldatzen diren banakoarekin. Partidua trabatu eginda minutu hauetan, beste falta bat orain honetan, ea epaileak zer itzaroten duen, norbait deitzen ari da, ez du berezkoetatik joaterik nahi epaileak, partida lasaia izaten ari da momentu arte, azken minutuetan pixkat trabatu da, baina lagun artekoan gaude, berriz errepikatuko dugu, ez dugu joko arriskutsurik nahi, eta oraingoan epaileak txarteloria atera dio Aritz Adurizi Jaun Andreok. Ez dakigu zer egin duen aurrelari Donostiarrak, baina epaile jaunak txarteloria atera dio Atletiken 20 zenbakiari. Baloia luze jokatu dute Toulousekoek, Atletikek baloia berreskuratu egin du, baloia sakon Gaizka Larrazabalentzat, ongi Aitorren semea, atzera jokatu du honek Inigo Lekuerekin, aurrean dauka Silla, atzera baloia, ongi moldatu dira Toulousekoak defentsa lanetan, baloia
Bibian enoinetan, Jeraiekin jokatzea erabaki du Barakaldokoak luze. Ez dago Atletikeko jokalaririk zelaiko toki horretan, Goikoetxearentzat zen abantaila guztia, eta Sojirekin jokatzea erabaki du atezainak. Banakoarekin Atletikek ematen du pixkat atxeratzeago itzarengo duela eskerregal horretan Bankier, Atletikeko jokalari asko presioan, hortxe Inigo Lekueren detailetxoa, tunela bota dio Toulouseko jokalariari, oso odolotza izan du bertan Egaleko jokalariak, orainengo mu ez da ongi aritu, atzera San Josek Jerairentzat baloia luze Barakaldokoak, ekimen orain Toulousek dauka, Saidek atzera Sojirekin, Atletik ongi kokatua berdegunean. 9 minutu falta dira, atsedenaldira iristeko, bana markagailuan Jaun Andreok. Saidek Sidiberekin jokatu nahi zuen, honek Moreira aurkitu du eskuin egal horretan, atzelariak ez du argi ikusi baloia aurreratzeko asmoa eta atzera jokatu du. Atzetik landu beharko dute frantziarrek jokalde hori, alare Sojik ez da heldu baloia kontrolatzea eta alboko sakea izango da Toulousen zelaian Atletiken alde. Ematen du partia kontrolpean daukatela Garitanoren mutilek, ezkerregalean Mikel Balentziaga, kornerra eskatzen zuten Atletikeko jokalariek, ematen du alaxe izango dela partidako lehen kornerra Jaun Andreok gizon horrek jarriko du jokoan, Ibai Gomezek. Eta guztiok dakigu zer nolako arriskoa daukan Santutxukoak bere eskuin honean. Baloia loratu egin du Santutxukoak, Jerai eta Kodro baloia bilatu nahian, arriskoa urrundu dute frantziarrek, falta adierazi du Toulousen ari hartzean Epaile jaunak, eta jokoa etenda dago momentuz. Atletikek arrisku ugari zort lezake geldikako jokaldietan, hortxe duzue Epaileak adieraziriko falta, berriz ere oso falta zorrotza adierazi du Epaile jaunak, eta baloia betza Toulousena da. Bankier eta Izeka gertu baloia galdu dute Toulousekoek, berriz ere Saidek berreskuratu du baloi hori, atzera jokatu du Sojirekin, Mirinek dauka baloia oraingoan. Atletik presioan, Gaizka Larrazabal, San Jose eta Kodro lanean, ongi irten dira orain frantziarrak, Bankierrek argitasuna eman nahi dio Toulouseko jokaldiei, alare ez da bateri finibili 21 zenbakia, bere baloia San Josek moztu du, eta orain falta izango da Atletiken alde. Sidibek egin du falta hori, Kenan Kodrok jaso du 6 zenbakiaren falta, baloia oso urrun dago, alare ematen du Atletikek aukera hori baliatu egingo duela baloia Toulousen arean sartzeko, gizon horrek jarriko du baloia jokoan, ezkerre galera loratu du baloia, Durizek buruz, Sojiren hankan jo du baloi horrek, baloia urrundu egin dute frantziarrek, Lekuek buruz, baloia berriz ere Atletikena da, Bibianek atzeratu egin du Balentziagarentzat, eta honek atxeratzeago Jago Herrerinentzat. Atletik orain inolako presagabe, jokaldiak landuz zurigorriak, berdinketa markagailuan gola lortu du Aritza Durizek 31. minutuan, bana markagailuan. Banakoak balio die momentuz frantziarrei, euren jokamoldea ez da bat ere aldatu, atzean itxaroten jarraitzen dute, kontrarazoan zita lirtetzeko asmoz. Toulouseko jokalari bi baino ez daude Atletiken zelaian, gainontzekoak euren zelai barruan sartunda, ongi kokatuak, barrutikan jende asko pilatu, Zegalak Atletiki utzi nahian,
Eta hortxe duzue Inigo Lekue eskuine galorretan. Falta egin dio Engomuk eta oraingo hau arriskutsua izan daiteke. Lekuek txartel hori askatzen zion epaile jaunari, honek ez du ala ikusi, alare falta hau oso arriskutsua izan daiteke. Aria ertzetik pizkat urruti dago eskuine galean, baina Ibai Gomezek posoina dauka eskuine hanka horretan. Atletikeko 5 jokalari errematerako zain, Toulouseko jokalariak zonan jarrita, ea nola moldatzen dien zuri-gorriak. Eskuin eskua gora Ibai Gomezek, epaiak txistua jo du, errematerako zain 5 jokalari, bigarren zutoinera baloi hori, Sojik urrundu egin du Zumarragakoak, baloia berriz ere area barruan sartu du, erdirak eta berriz ere Jeraiek, Bibianek penaltia eskatzen zuen, epaiak ez du ala ikusi, baloia Toulousen area hartzean, Ibai Gomezek dauka, jaurtik eta Ibai Gomezek kanpora joan da, arriskurik sortu gabe, eta hor txeiruditan Daniel Bibian lurrean minartua. Penaltia eskatzen zuen gazteiztarrak, epaiak momentuz ez du bala ikusi, lagun artekoetan ez daukagu Barrik jaun Andreok, eta horrelase geratuko da. Hala ere, iruditan duzue jokaldi hori penaltia izan zitekeen, Bibianek aurre hartu dio Toulouseko jokalariari, honek eskuinankaz Bibianen belaunan jodu argi eta garbi, penaltia izan zitekeen hortxe berriro errepikapena, Valentziak erdiratu egin du, Jeraiek berriz ere, eta Bibian atzetik zetorren errematerako zain, Isekasen Daniel Bibianen belauna jo duena, penaltia argia izan zitekeen, hala ere epaiak ez du horrelakorik adierazi, eta baloia ateko sakean Toulousen aldekoa izango da. Bi minutu baino ez dira geratzen. Atzenen aldira Eltzeko, Bana markagailuan, golak Isekak eta Aritz Adurizek egin dituzte. Biak alabiak, talde bietako aurrelariak. Goikoetxea bere area barruan baloiarekin, Kenan Kodro eta Aritz Aduriz presioan, orain lasaitasun asko atera du baloi hori atezainak, Isekarekin jokatu du, arrisku hartu aurrelaria, Sojirekin jokatu du honek eskuine galean Moreirarekin, ongi presioan Atletik, arrisku hartuz Toulouse, oraingoan ez da ongi moldatu Goikoetxea, San Jose lenukituan baloia loratu nahi zuen, ez du asmatu Atletikeko 6 zenbakiak, baloia gora joan da, eta ateko sakea izango da Toulousentzat. Gizon horrek ez du asmatu baloia urruntzerako orduan, San Joseri heldu zaio aldaratze horri, lehen ukituan saiatu eginda Atletikeko erdilaria, hala ere baloi hori luzegia izan da, Engomu eta Jerai Alvarez nor baino nor gehiago, ongi moldatu da Atletikeko 5 zenbakia horre hartu dio Engomuri, Atletik orain erasoan gaizka Larrazabalatzera jokatu du Ibai Gomezekin honek beinatentzako, eta baloia ezkerregalean da, orain jaun Andreok, Aritz Aduriz ezkerregalean barruan jokatu du Ibai Gomezekin, baloia babestu nahian Santutxukoa, Sidibe heldu eginda lare aldaratze hori Atletikena da berriz ere, eta jokoaren ekimen guztia zuri-gorriek daramate. 45. minutuan gara dagoeneko, ea zenbateko luzapena ematen duen epaile jaunak, jokoa ez da askorik eten lehen zati horretan, golbi ikusi dutugu 8. minutuan eta 31. garrenean, aurre hartu du Toulousek, gerora Atletikek berdinketa lortu du. Atletikek aukera gehiago izan ditu, Toulousek aukera bakarra, alare bikain baliatua. Ez dago faltarik orain, Isekak baloi hori berreskuratu egin du Bankierrek ezkerregalera.
jokatu bosgardekin, ari hartzean Toulouse, tikitakan, alare baloia hori Daniel Bibianek urrundu egin du eta ez du gehiagorako astirik eman epai jaunak. Lehen zati bizkorra golbi ikusi dutugu, 8. minutuan Toulousek aurre hartu du, Aritz Luisek banakoa jarri du Jaun Andreok, orain atsedenaldira goaz. De ce tirage au sort, comme je vous le disais, mesdames et messieurs, si vous souhaitez vous restaurer, vous avez juste à l'entrée du stade boisson frites et
Bueltan gara jada Jaun Andreok Didier Deschamps futbol zelaitik, lehen zatian gol pare bat ikusi ahal izan ditugu, 8. minutuan Toulousek aurre hartu du markagailuan, 31. Adurizek banakoa jarri du eta horrela heldu gara atsedenaldira. 22 protagonistak jada berdegunean, epailea baino ez zaigu falta. Hortxe daba Marrasaina, Aduriz eta Kenan Kodro izketan. Ea bigarren zati hau jokoan jartzen dugun jadanik eta nola irteten den Jaun Andreok. Lehen zatian jokoaren ekimena erabatekoa izan da zurrigorrien aldekoa. Toulousek aukera bakarra izan du, baina bikain baliatu du Isekak. Laprast egin du, atzean utzi ditu Atletikeko jokalari bi eta eskerrez Jago Herrerinen sarea zulatzea lortu du 10 zenbakiak. 31. minutuan Atletikek gola egin du, Valentziagak luze jokatu du zelai erditik, eskuinez kontrola egin du Aritz Adurizek eta eskerrez gola lortu du Donostiarrak. Hortxe arazoak urarekin, Goikoetxea atezaina dugu irudietan, ea makinaria guztia bukatzen den eta bigarren zatia hasten dugun dagoeneko. Ematen du ez dagoela aldaketarik taldeetan, hasierako 22 protagonistek jarraituko dute bigarren zati hau eta hortxe duzue daukagun arazotxo bakarra. Urak darrai zelaian, berdegunea busti-bustia nahi dute Didier Deschamps zelaiko arduradunek eta momentuz ez dute ura eten. Kenan Kodro eta epaile jauna izketan eta momentuz ezin dugu jokoan jarraitu. Talde bietako aulkiak gogoraraziko dizkizuet. Atletiken aldetik Simon, Iñigo Martínez, Unai López, Córdoba, Besga, Villalibre, Areso, Rojo eta Sanzet. Eta Toulousen aldetik Reinet, Azli, Diarra, Roubault, Sana, Zobo, Bangre eta Corredor. Aldaketa ugari espero dira bigarren zati honetan. Lagun artekoan gaude, normalena izan ohi da jokalari guztiek edo gehienek jokatzea. Ea bi entrenatzaileek zer erabakitzen duten eta ematen du orain bai jokoa martxan jarriko dela bigarren zati hau. Atletikena izango da lehen baloia betza, ea epaiak noiz jotzen duen txistua eta baloia martxan jartzen den. Hortxe daukaguia lehen baloia, Atletikek jokatuko du. Mikel Valentziaga baloiarekin, zelai erdian aldaketak egon dira azkenean Jaun Andreok. Iñigo Martínezek eta Besgak hartu dute parte bigarren zati honetan. Hortxe duzue Iñigo Martínez, luze jokatu du atzelariak, baloia Toulousek berreskuratu egin du. Hortxe Sidibe zelai erdian altzen utzi du Unai López, Garitanok aldaketa batzuk egin ditu, gero dakizkigunean adieraziko dizkizuegu. Córdoba ere berdegunean da esker hegal horretan, Gaizka Larrazabalen toki hartu du eta hortxe silak zer nolako tunela bota dion Atletikeko jokalariari. Unai López, Besga, Córdoba eta Iñigo Martínez ditugu berdegunean, Beñat, Bibian, Ibai eta Gaizka Larrazabalen tokian. Bankierrek egin du orain jaurtiketa hori, Jago Herrerinek hartu du baloia, kontrasoan da Atletik, taldea berregituratu
egin du Gaizka Garitanok bigarren zati honetan. San Jose eta Iñigo Martinez dauzkagu defentsa lanetan eskuine galean. Iñigo Lekue eskerrean Balentziaga, zelai erdian Unai Lopez eta Mikel Vesga, eskuine galean Ibai, eskerrean Iñigo Córdoba eta aurrean Unai Lopez, Kodro eta Aritza Duriz. Atzetik jokatzen Atletik Mikel San Jose baloiarekin. Iñigo Lekue kiskin egin dio Toulouseko jokalariari, atzera Kenan Kodro. Iñigo Martinezek eskerre galera, baloia ongi bajatu du Bularrez Kordobak, aurrean dauka Moreira. Ezin izan dio iskin egin eskuine galeko jokalariari, eta alboko sakia izango da Atletiken alde. Atzera Iñigo Martinezek Unai Lopezekin jokatu du, baloia sakon orain Mikel Balentziagaren bila, Leian Saiz eta Mikel Balentziaga, eta ateko sakea izango da Toulousen alde. Kesusen Mikel Balentziaga bere ustetan kornerra argia izan da, epaiak ez du alaxe ikusi, eta Goikoetxea atezainak dagoeneko baloia jokoan jarri du. Toulousek eskerre galera jokatu nahi zuen, baloia ez da bere helburura iritsi, eta Atletikena izango da baloia betza. Partidaren irudia ez da ezer ere aldatu, Atletik baloiaren jabetzarekin, Toulouse atzean itxaroten kontrasoan irteteko zain, momentuz erdizka ongi irten zaie plana, gola lortu dute, Atletikek berdinketa egin du 31. minutuan, eta ez dute euren partiaren plana aldatuko Casanovaren mutilek. Balentziagaren erdiraketa, Goikoetxea atezainaren eskubetara. Ongi atezaina ziur, atzean jokatu du ezkerregaleko jokalariarekin, buruz Iñigo Lekuek, min hartu du oraingoan Ibai Gomezek, partida ez dute eten momentuz, epaiak ez du partida eten nahi oraingoan. Bai, ematen du Santutxukoak ez duela jokoan jarraitzeko arazorik izango, kexu da, aurpegian kolpe bat jaso omen du, baina jokoan jarraitzeko prest dago jada 19 zenbakia. Baloia Toulousentzat izango da. Fair Play Atletikek Toulouseko taldeari jokatzen utziko dio luze Goikoetxeak. Abantaia guztia Iñigo Martinezek, Bularrez jetxi du baloi hori, Unai Lopezekin jokatu, eskuinean Iñigo Lekue, eskuineago Ibai Gomez, baloia loratu egin dio Lekueri, arinago Mirin, eta alboko sakia izango da Atletiken alde. Baloia betza erabatekoa izaten ari da zurigorrien aldetik. Baloiaren norabidea aldatu egin du Unai Lopezek, kontrola luzegia Kordobak, Moreirak alboko sakera desbideratu du baloi hori. Hala ere, baloia betza zurigorria izaten jarraituko du, erdirak eta Kordobak Sidibek buruz urrundu du. Baloia Atletikek berreskuratu du, atzetik landuko dute jokaldia Garitanorenek. San Josek Unai Lopezekin jokatu du honek, eskuinera Lekuerekin, atzera San Joserentzat berriz ere 5 minutu igaro dira bigarren zati honetan. Didier Deschamps futbol zelaian, bana gara Jaun Andreok, Iseka eta Aritz Adurizen golak lehen zatian. Kontraso zaiakera orain Toulousek, ongi Atletik defentsa lanetan, epaiak falta ikusi du bertan. Ibaik eta Mikel Vesgak ez duten hain argi, hala ere epaiak argi ikusi du, falta Toulousen alde. Baloia betza frantziarrena. Moreira eskuine galean Zaidekin jokatu du, ez da heldu Boisgard, atzera baloia Jago Herreninentzat,
atzeran jokatzea erabaki du oso ziur. Iago Herrerin, Mikel Bezga atzean jokatu du bere atezainarekin. Eskuine galera jokatu nahi zuen Erreinek, ez du argi ikusi, azkenean ezkerre galera zabaldu du baloi hori, bularrez jaitsi du Valentziagak, baloia jaisten utzi gabe urrundu egin du, eta Goikoetxeari heldu zaio baloi hori mantxo-mantxo. Mirinek dauka baloia atzean, Atletiken presiorik ez dauka, 15 zenbakiak ezkerrera jokatu du kapitainarekin, baloia luze orain, abantaia guztia Mikel San Josek ez zuen arriskurik nahi. San Josek baloia Inigo Lekuek berreskuratu du. Eskuin, egal horretan luze oraingoan bai, San Josek, Aduriz nor baino nor. Borrokan, baloi hori ongi jaitsi du. Aurrelariak luze orain, Inigo Kordobarentzat, abantaia guztia zeukan. Tuluseko defentsak alare aldaratzea Valentziagari heldu zaio, Bezgarekin jokatu du. Kenan Kodro zelaierdi horretan, Bezga berriz ere baloiarekin eskuinera zabaldu dio Unai Lopezi, eta jokaldia lantzen Atletik. Egaletatik abantaia nabarmena izaten ari dira zuri-gorriak, Toulousek jendea pilatzen du, barrutik egalak utzik usten ditu, erdiraketak ateratzeko gai izaten ari da Atletik, alare errematean ez dira finibili momentu arte Kenan Kodro eta Aritza Duriz, eta jokoaren planak berdina izaten jarraitzen du bigarren zati honetan. Toulouse atzean kokatua, irteteko inolako asmorik gabe, eta Atletik baloia landuz eta mimatuz. Zait eskerregal horretan, atzera jokatu du Goikoetxearekin, Adurizen presioa du atezainak luze jokatzea erabaki du, Moreiraren kontrola ona orain, bi jokalari ditu presioan, baloia gainetik kendu egin du, berresuratu egin dute zuri-gorriek, Unai Lopez zelaierdi horretan, ez du presiorik, alare eskuine galera jokatzea erabaki du, Lekue berriz ere Unai Lopezekin, atzera honek San Joserekin, baloiaren jabetza erabatekoa izaten ari da zuri-gorrien alde, pena da jabetzaren portzentaia ez izatea, oso altua izango bazen Garitanoren taldearen alde. Eskuine galean Ibaik orpoz utzi dio Lekueri, honek berriz ere Santutxukoarentzat, eskuine zerdiratu, baloia luze doa, Kordoba errematerako zain, Moreirak hartu dio aurre, buruz urrundu egin du, alare aldaratzea Valentziagari heldu zaio, Kordobarekin jokatu du, berriz ere Mikel Valentziaga aurrean dauka Moreira, baloia atzeratzea erabaki du Zumarragakoak, Atletikeko 10 jokalariak Toulousen zelaierdian sartu da, Iago Herrerin baino ez dago bere zelaian, Unai Lopez baloiarekin, aurten ematen du garrantzitsua izango dela Donostiarra Garitanoren 11koetan, momentuz partida bi jokatu ditu eta oso ongi egin du bere lana Unai Lopezek. Kordoba gaurrean dauka Moreira, Adurizekin jokatu nahi zuen, Sidibek hartu dio aurre, kontrarazo saiakera Toulousek, Engomu, baloia luzegi, Bezgak berreskuratu egin du, Aduriz jokoz kanpoko posiziotik zetorren, baloia pasatzen utzi du aurrelariak, mantxo-mantxo, Goikoetxea atezainaren oinetara, Sojik Sidiberekin jokatu du, baloia arriskutsua zen, Kordoba bertan zegoen, alare 6 zenbakia ongi moldatu da, tikitakan Zait eta Moreira, ongi orain egaleko jokalaria, falta egin dio Unai Lopezek orain, zelaierdian, barkamena eskatzen du Unai Lopezek, falta taktikoa deritzona egin du 8 zenbakiak, epaiak ez du txartelik erakutsi nahi, eta baloia Toulousen aldekoa izango da, Boisgard izango da, baloi hori jokoan jarriko duena, Sidiberekin jokatu du labur-laburrean, atzean Bankierrek Mirinekin, eskerregalean dauka baloia orain Toulousek, atzera jokatu du berriz ere Bankier zenbakiarekin, 21 zenbakiarekin, orain Moreiraren pasea ez da hona izan, baloia berreskuratu du berriz ere Atletikek, ez da jo baloia bat ere geratzen Toulousi, orain Lekuek ez du asmatu baloi hori jeisterako orduan, alboko sakea Toulousentzat. Soji Kordobaren presiopean,
Eskuinera jokatu durain norabide aldaketa Toulousek, eskuinean Moreirak aurrean dauka Valentziaga, zenbakiaren alegina kanpora joan da, eta baloia berriz ere Atletikentzat. Inigo Martinezek presa dauka, berak atera du alboko sake hori Jago Herrerinekin jokatu du, eta atesainak Inigo Lekurekin eskuin egal horretan. Minutuak behar ditu Inigo Martinezek, aurre denboraldi atipikoa izan zuen defentsa zentralak, zaintiratuak izan zituen denboraldi aurrean ezin izan zuen taldearekin denbora luzez egon, erritmo hartzen ari da, dagoeneko ligan ere jokatu du, protagonista izan zen derbian, titular Gerai Alvarezekin batera, eta gaurkoan ere minutuak eman dizkido Gaizka Garitanok. Ezkerrean Valentziaga, aurretik zeukan Kordoba, atzera jokatzea erabaki du, Saiz gogor sartu da pasea galarazteko saiatuz, hala ere Zumarragakoa ongi moldatu da, lehenengo ukituan saiatu da Kordoba, Moreirak ukitu du baloi hori, alboko sakea Atletiken alde, eta lehen 13 minutu hauetan baloia betza erabatekoa izaten ari da Gaizka Garitanoren mutilen aldekoa. Eskuinean Ibai, erdiratu egin dezake Santutxukoak, aurrean dauka Silla, kapitaina atzera jokatzea erabaki du, Besgak baloiaren norabidea eskerrera aldatu du, kontrola ona Mikel Valentziagak, honek bai erdiratu egin du Moreiraren eperdian jo du baloi horrek, Kordoba baloia borrokatu nahian, baloia berriz ere Atletikena izango da, atzera Unai Lopezek, eta jabetza erabatekoa Atletiken aldekoa, oso ongi ari dira Gaizka Garitanorenak, aurre denboraldi bikaina jokatu zuten, ligan ere oso sendo egon dira Lehoiak, Bartzelonaren aurka kriston partida jokatu zuten, Aritz Adurizen golak borobildu zuen, estreinako partida oso ona, bat eta utz gailendu zeitzaion Atletik Bartzelonari, bana egin zuten Getafek eta Atletikek kolisium futbol zelaian, Getafen Raul Garziak aurreratu zituen zuri-gorriak, gerora Getafek banakoa egin zuen Jaime Mataren oinetan, eta pasadan asteburuan derbian Realaren aurkako partida garrantzitsu hartan Atletik 2 eta utz gailendu zitzaion talde donostiarrari, jaun Andreok. Talde zuri-gorriak 7 puntu dauzka, momentuz ez dute galdu, 2. posizioan dira Espainiako ligan, eta are eta garrantzitsuagoa, sentsazioak bikainak izaten ari dira. Posik egon daiteke Gaizka Garitano, eta oso posik bere jokalariak. Zidibek baloia luze eskerre galera, Engomuk aurrean dauka Inigo Lekue, ongi deustukoa baloia alboko sakera bidali du, lehen minutuak dauzka Inigo Lekuek, eta momentuz lan bikaina egiten ari da. Zila jarriko du baloia jokoan, aurretik dauka Engomu, iruditan Unai Lopez eta Aritz Aduriz, Bosierrekin jokatzea erabaki du, ari hartzean Toulouse, Isekak jokatu du Engomurekin, jaurtiketak Inigo Martinezen gorputxean jo egin du, kornerra izango da Toulouseen alde. Talde frantziarrak daukan, lehen kornerra izango da partida guztian. Boisgardek jarriko du baloia jokoan, eta entzun dezakezuenez, zaleak gora egin dute. Ea Boisgardek nora jartzen duen baloi hori, talde frantziarrak arriskutsuak izaten dira normalean gildikako jokaldietan, ea nola moldatzen diren Garitanoren mutilak, hortxe heldenak lehen zutoian sartun da baloia bertara doa, erremate zaiakera Toulouseko jokalari batek egin du, eta ematen duenez kornerra izango da oraingoan eskuinaldetik.
Ongi moldatu dira zuri-gorriak, Toulouseko jokalari ea guztiak hortxe irudikitan. Lehen zutoinera joan dira. Orain ematen du bigarren zutoinaz atzetik sartuko direla guztiak Toulouseko 5 jokalari errematerako zain. Ariatik oso urruti entxeguko jokaldia izango da. Atletikeko 4 jokalari zonan sartuak, gainontze guztiak markakin. Bigarren zutoinera baloi hori San Josek buruz urrundu egindu alare aldaratzea Moreirari heldu zaio. Ibai Gomez dauka aurrean eskuinagaleko jokalariak. Baloia atzeratzea erabaki du Moreirak. Soji baloiaren norabidea guztiz aldatu du eskuinerantza. Kordobak moztu du Boisgarden ahalegin hori, alare baloia luzeia izan da eta beste korner bat izango da Toulousen alde. Oraingoan zer nolako jokaldia egiten duten Casanovaren mutilek. Berriz ere jokalari guztiak bigarren zutoinaz haratago. Baloiak bigarren zutoinera. Jago Herrerinek inolako arazorik gabe hartu du baloi hori. Kontrazoa nahi du Atletikek. Unai López. Baloia galdu egin du Donostiarrak. Siak berreskuratu du baloiarare. Ezin du aurrera jokatu eta baloia atzeratzea erabaki du kapitainak. Atzetik landu beharko dute jokaldia oraingoan Toulousekoek. Eskerrean Silla. Baloia atzeratu egin du kapitainak. Bankier Zidiorekin jokatu du honek Mirinekin. Berriz ere Bankier aduriz presioan. Kenan Kodro ere bertatik hurbil dago. Unai López eta Ibai Gomez presioan. Ongi irten dira orain presiotik Toulouseko jokalariak. Alare Inigo Lekuek baloia berreskuratu egin du atzera jokatu du Kordobak. Inigo Martinezek du baloia luze jokatuko du ezkerrez Ondarrukoak. Ibai Gomezek baloia ez dio irteten utzi. Adurizen buruz jokatu duena Ibai Gomez orain baloiarekin atzera jokatu du San Joserekin eta baloia berriz ere Inigo Martinezentzat. Ezkerra oin bikaina dauka Inigo Martinezek, orain ikusi izan dugu jokoaren norabidea prezizio handiz aldatu egin du eta Atletik orain erasoan Kenan Kodro ere hartzean baloia luze joan zaio Sojiren urrunkera saiakera ez da honesan Mikel Bezgaren jaurtik eta pozoindu eginda alare Goikoetxea ongi moldatu da eta bigarren aleginean baloi hori geratu egin du. Toulouseko jokalari bat lurrean etzanda daukagu, medikuak zelaier dira sartu dira eta Atletikek beste aldaketa pare bat egin ditu hortxe duzu orain. Bezgaren jaurtik eta aldaratzea aldu zaio Gasteiztarrari, ez du birritan pentsatu, bere jaurtik eta pozoindu eginda, alare Goikoetxea atezainak baloia hartzea lortu du bi alditan. Aldaketak egin ditu orain Atletikek, Lekuek eta Adurizek berdegunea utzi dute. Aresok eta Sanzetek hartu dute euren tokia. Areso bigarren taldean Bilbao Atletiken arituko da denboraldi honetan. Sanzetek lan egiten du Gaizka Garitanoren taldearekin. Debutare egin zuen Bartzelonaren aurkako partian lehen aldaketa izan zen eta gero Bilbao Atletikekin aritu da urrengo partietan. Gaur minutuak izango dituzte biek ala biek. Ematen du zelaieretik pixkat goraxeago arituko dela Oian Sanzet. Hortxe duzue Sidibek izan duen arazoa. Baloikada hartu du tokitxarrean Sidibek. Alare ez du jarraitzeko inolako arazorik izango. Baloia berarentzat zijoan hain zuzen ere, alare ezin izan du kontrolatu. Alboko sakea Atletiken alde. 76. minutuan gara, Jaun Andreok. Bana jarraitzen dugu. Baloia betza eta jokoaren ekimena
erabatekoak Gaizka Garitanoren mutilenak. Iñigo Martínez baloiarekin, San Joserekin jokatzea erabaki du, baloia Unai Lopezentzat zelai erdian, eskerrera aldatu du baloi hori Kordobarentzat. Valentziagaren laguntza dauka Kordobak, alare altzera jokatzea erabaki du, Besgak Unai Lopezekin jokatu du. Honek orain, baloia eskuinera, Areso irten berriak kontrola bularrez, eskuinean Ibai Gomez, honek iskin egin nahi izan die Toulouseko jokalariei, bere alegina ez da hona izan, luze joan zaio, baloia berreskuratu du talde frantziarrak, atzetik jokatu beharko dute, Atletik presioan ari da, eta momentuz ez dago bat ere komodo talde frantziarra. Berriz ere baloia Atletikena izango da. Baloia betza 180 gorakoa izango da Gaizka Garitanoren taldearen alde. San Josek baloia eskuinera, Ibai Gomez dago hegal horretan, atzean dauka Jesus Areso berarekin jokatzea erabaki du, eta baloia San Joseri heldu zaio. Berriz ere, orain jokoa eskerre galera ekarri du talde bilbotarrak, Valentziaga aurrean dauka Kordoba, ala ere Iñigo Martinezekin jokatzea erabaki du. Honek jokaren norabidea aldatu egin du, oraingo honetan pase hasta ona izan, silak buruz Goikoetxea atezainari. Soji area barruan sartu da Moreirarekin jokatu du zentralak, baloia berriz ere Sojirentzat, Sanzet presioan, orain Kenan Kodro ere presioan da, luze Goikoetxea atezainak, buruz Aresok, aldaratzea Zidiberi heldu zaio zelai erdi horretan, Bankierrek dauka baloia, Boisgard eskuine galean botata, Said, alboan dauka Bankier, atzera jokatu du Moreirarekin, honek baloia pixka bat atzerago, eta azkenean Goikoetxea atezainari heldu zaio. Bigarren zati honetan daukaten baloia betza luzena izaten ari da honako hau, alare orain gontan Mikel Besgak berreskuratu du baloia, alare Bankierrek kendu dio baloi hori, basea oso arriskutsua, Saiden txataria barruan, Said eta geldik eta bikaina egin du Jago Herrerinek, jaun Andreok. Esan dugu kontrarazoan oso zitalak zirela frantziarrak, pasea oso ona defentzen bizkarrera, Said bertara sartu da, eta bat banakoan oso ongi Jago Herrerin. Hortxe duzue aukera hori, oso argia izan da Toulousen aukera, eta orain aldaketa egiteko aprobetxatu dute. Sana sartu da berdegunean. Beste korner bat izango da frantziarren alde, beste geldikako jokaldi bat, Boisgard berriz ere jaurtitzaile lanetan, epaileak zergaitik gelditu duen jokoa. Toulouseko hainbat eta hainbat jokalari lehen zutoinera sartzeko zain, Mirin, Iseka, Sidibe eta Silla ditugu errematerako zain. Said aldaratzean, baloiak lehen zutoinera joan barko du naita nahiez, bertara doa, Kenan Kodrok buruz urrundu du baloia, Sana sartu berriak Unai Lopez jodu aldaratze horren borrokan, Engomuk baloia berreskuratu du, alare epaiak eten egin du baloi jabetza hori, ea zer adierazi duen epaia jaunak. Hortxe duetan aldaketa, Sillak berdegune utzi du, Sana sartu da bere tokian, eta hortxe lurrean Mikel Valentziaga Zumarragako jokalaria kolpe hartu du. Korner horretan, alare ematen du ez duela arazorik izango jokoan jarraitzeko. Ea epaileak orain baloia betza hori nori ematen dion. Ematen du baloia Toulousen aldekoa izango dela. Alaxe da, Boisgardek hartu du baloia, Unai Lopezek kendu dio.
kesu da Boisgard, Sidibek atzetik falta egin dio, alare epaiak ez du bezera dirasi Kordobak baloia atzera Mikel Valenciagarentzat, honek luze jokatu nahi zuen Sanzetekin, Sojik dauka abantaia guztia, baloia babestu egingo du hiru zenbakiak, albokosak izango da Tuluzen alde, orain epaia Sidibekin izketan, kolpe oso motza eman dio Unai Lopezi, faltarik ez du adirazi epaiak, baina orain bai Sidiberekin hitz egin du. 20 minutu, 80. minutura heltzeko, bana gara Jaun Andreok, Didier Deschamps, futbol zelaian. Sanzet eskerre galean aurrean dauzka Tuluseko 3 jokalari, ezin izan die iskin egin, kontraso saiakera horrek epaiaren gorputzean jo du, eta baloia Tulusena izango da berriz ere. Sojik jarriko du baloia jokoan, eskerrera jokatu du, toki horretatik jokatuko du Engomuk, hortxe daukagu Silla kapitaina, Boisgard, atzerago jokatu du kapitainak Mirinekin, Kenan Kodro presio ahulean, hortxe kapitainak eskuinez Goikoetxea atezainarekin jokatu du, eta honek luze abantaia guztia dauka Mikel San Josek buruz urrundu du arrisku da, oraintxe bai aldaketa eguneratua, Sillak berdegunean jarraitzen du, Bankierrek utzi du berdegunea, eta Sana sartu da bere tokian. Ongi moldatu dira orain zuri-gorrien presiotik irteteko Tuluseko jokalariak, Saidi egin dio falta Inigo Kordobak, Saidek berak jarri du jokoa baloi hori, Sidibe Isekarekin jokatu du, gaietik kendu du Unai Lopez, eta falta orain Inigo Martinezena izan da. Epaiak orain, zer adierazten du, eta txartel gorria erakutsi dio Inigo Martinezin Jaun Andreok. Zerbait esan dio Atletikeko lau zenbakiak, epaiak ez du duda izpinik egin, Inigo Martinez kesu zen aurretik Unai Lopezi eginiko falta bategatik, eta epaile jaunak modu harrigarrian txartel gorria erakutsi dio Atletikeko jokalariari. Kesu da Inigo Martinez ez du ezer ulertzen, baina berdegunea utzi egin beharko du Atletikeko jokalariak. Ea errepikapenean ikus dezakegun zer gertatu den. Inigo Martinezek ez du faltarik egin, zerbait esan behar izan dio epaile jaunari, eta 74. minutuan Jaun Andreok Atletik 10 jokalarirekin geratu da. Ea Gaizka Garitanok nola berrantolatzen duen bere taldea. Ikaragarria izan da, Jaun Andreok Atletiken aldeko falta argia izan da, epaile jaunak ez du bala ikusi, Tuluzen aldeko falta adierazi du, eta jokaldi berdinean Inigo Martinez kaleratzea erabaki du. Zer esan ote dio Ondarruko jokalariak. Hori beraren eta epailearen artean geratuko den gauza izango da, baina orain azkenengo 15 minutuak 10 jokalarirekin jokatu beharko ditu Atletikek. Momentuz Mikel Bezgak bere posizioa atzeratu egin du, zentralanetan arituko da, bere tokia Sanzetek hartuko du zelai erdi horretan, eta horrelari lanetan Kenan Kodro egongo da bakarrik. Area barruan orain Tuluseko jokalari bat, alaren marrazainak banderatxoa altzatu egin du, jokoz kanpoko posizioan zegoen, eta baloi hori Atletiken aldekoa izango da. Hortxe, Mikel Bezga aipatu berria
baloiarekin, eta hortxe duzue iruditan Inigo Martinezen kaleratzea. Zerbait esan dio defentsak, eta epaiak ez du duda izpinik egin, eta Inigo Martinez kaleratu egin du. Gauza korrela, 76. minutuan gara, bana markagailuan, eta Atletikek 10 jokalarirekin jokatu beharko du geratzen den denbora guztia. Momentuz Garitanok erabaki du aldaketarik ez egitea lauko lerroan. Areso, San Jose, Besga eta Valentziaga ditugu, aurretik beste lauko lerro bat Ibai Gomezek, Sanzetek, Unai Lopezek eta Inigo Kordobak osatutakoa, eta aurrelari lanetan Kenan Kodro bakarrik. Hortxe berriz ere aurreko jokaldia, Isekak ukondoaz kendu du aurretik Unai Lopez, gerora Inigo Martinezek falta egin dio Sidiberi, epaileak lehenengo falta ez du ikusi, bigarrena bai, horixe adirazi egin du, gerora Inigo Martinezek zerbait esan behar izan dio, epaiari ez zaio bat ere gustatu, eta ondarrukoa kaleratzea erabaki du. Oso argi izan du epaile honak txartel gorria erakutsiko ziola Inigo Martinezi. Alare ematen du partiaren gidoia ez dela aldatuko, baloiak Atletikena izaten jarraitzen du, eta Toulousek ez du bere abantaila baliatuko momentuz. Atzean itxaroten jarraituko du. Hortxe entzun ditzakezue, zale zuri-gorriak kantan armaietan, kaleratze horrek ez ditu bat ere geldituko, eta osenago animatuko dute azken 12 minutu hauetan. Unai Lopez zelai erdian, baloiaren norabidea ezkerre galera aldatu du, Valentziaga bertan, tikitaka biztean Valentziaga eta Kordoba erdiratu egin dezake, Zumarragakoak giskin egin du orain, atzera jokatu du Kordobarekin, honek bai erdiratu egin du, burukada Kenan Kodrok, mantxo, atezainaren eskubetara. Ezkerre galetik, Atletik arriskoa sortuz, Mikel Valentziaga eta Inigo Kordoba lanean, tikitakan, Kordobak erdiratu, eta Kodrok ezin izan dio abiadura eman, burukada horri, hortxe duzu errepikapena, baloi sakona Valentziagarentzat, iskin egin du Zumarragakoak, baloia atzera Kordobarentzat, Kordoba oso behartua, Kenan Kodro parkatu oso behartua iritsi da erremate horretara, ezin izan dio berak nahi zuen besteko abiadura eman, eta Atletik berriz ere erasoan, Oian Sanzet baloiarekin. Atzera jokatu du Unai Lopezekin, Naparrak berriz ere bera baloiarekin, bikain egin dio iskin, Engo Muri baloia eskuinan, Ibai Gomezek erdiraketa, ez da Kenan Kodro iritsi, Sana baloiarekin bere area ertzean, ongi orain Sigiberekin jokatu du, ez dute kontrarasurik nahi, frantziarrek, ez daukate presarik, motelari dira baloiaren mugimenduetan, Sidibek orain luze zaidentzat, Mikel Bezga baloia alboko sakera bidali nahi zuen, Said bizkorrago ibili da, Kordoba laguntzan, Kordobak Said bultzatu egin du, epaiak ez du faltarik ikusi orain honetan, eta ateko sakea izango da Atletiken alde. Unai Lopez eta epaia jauna izketan, eta ematen du aldaketak egongo direla. Aldi sartuko da berdegunera, ea nork izten dion bere tokia. Ez dago presarik Toulousen aldetik aldaketak egiteko, ez dugu ikusi nork utzi duen berdegunea, hala ere, jakin badakigu Atli jokoan dela azken 10 minutu hauetan. Dakigunean, esango dizuegu nork utzi duen Zelaia Jaun Andreok. Baloiarekin Mikel Bezga, Unai Lopezekin jokatu du, honek ezkerrera
bidali du baloia, Valentzia akatzera Bezgarekin, San Jose orain, kontrola ez da hona izan, baloia berreskuratu egin du Toulousek, kontraso saiakera orain, hortxe duzue aldaketa, Baisgardek utzi du berdegunea, eta bere tokia Atlik hartu du. 9 minutu partida bukatzeko, eta orain Atletikek egingo du aldaketa bat. Asier Villalibre izango da zelairatuko den jokalaria da, litekena da Kenan Kodro partida ustea, eta hortxe duzue Kenan Kodrok utzi du zelaia, bere tokia Asier Villalibreren-zat. Ea sortea dokan gaurkoan Gernikako Bufaloak. Moreirak baloia Zidiberen-zat. Honek Kordobaren presioa zeukan, eskerrez Isekarekin jokatu nahi izan du, ez da 10 zenbakia iritsi alboko saga Atletiken alde. Unai Lopez zelai erdian baloiarekin. Kordobarekin jokatzea erabaki du, bi jokalari ditu aurrean Kordobak, falta adierazi du orain. Epai jaunak, Moreirak eginiko falta. Eta jokaldi hori Ibai Gomezek jarriko du jokoan. Beste aldaketa bat, orangoan Bangre eta Diarra sartuko dira zelaira. Ea nor gusten duen bere tokia. Atletikeko bi jokalari area barruan, 3 jokalari aldaratzearen zain. Hortxe duzue Bangre sartu berria, berak osatuko du esia, gazte-gaztea da Bangre, gaurkoan 7 minutu izango ditu lehen taldearekin. Ibai Gomezen baloia penalti puntura, baloia urrundu egin du Toulousek, aldaratzea berriz ere Ibai Gomezentzat. Kordoba baloiarekin iskin egin dio Toulouseko jokalariari, erdirak eta Kordobak buruz urrundu Toulousek, alare aldaratze hori berriz ere Ibai Gomezentzat. Bangre du aurrean, eskerrez erdiatu egin du Ibai Gomezek, eta orain falta adierazi du epaile jaunak. Ibai Gomezi eginiko falta, korner puntutik oso gertu, arriskutsua izan daiteke falta hori Jaun Andreok. 84. minutuan gara, 6 minutu baino ez dira falta partida bukatzeko. Hortxe irudietan errepikapena, Bangre koratu egin du Ibai Gomez, eta epaiak falta adierazi du. Ea non jartzen duen baloi hori Santutxukoak. Geldikako jokaldia atzera Unai Lopezen jaurtiketa eskuizut oinetik oso gertu Jaun Andreok. Toulouseko jokalari batek ukitu du baloi hori, eta kornerra izango da Atletiken alde. Jokaldia ongi urten zaie Garitanoren jokalariei. Ibai Gomezek eskerrez atera du korner jaurtiketa hori, harritzekoa Santutxukoak eskerrez ateratzea, aldaratze luzea, Aresok hartu du. Aresok berak doka baloia, erdiraketa oso loratua, abantaia guztia Bangrek zeukan, alare Ibai Gomezek hartu du aldaratze hori, Bangrek iskin egin nahi zion Ibai Gomezi, baloia luze joan zaio 32. zenbakiari, eta hor txurietan Unai Lopezen jaurtiketa hori. Goikoetxeak defendatzen duen atetik oso gertu. San Jose zelai erdian, Atletikeko 9 jokalariak Toulouseko zelaian sartuak, Jagorrerin baino ez dago bere tokian, gogoratu Atletik 10 jokalarirekin ari dira. Epaia honak Inigo Martinez kaleratu baitu eta Unai Lopez baloiarekin Bezgarekin jokatzea erabaki du. Gasteiztarrak ez du argi ikusten eskerrera jokatu du Valentziarekin, eta hortxe dituzue aldaketak. Saidek berdegune hautsi du, Bangrek hartu du eskuine galau. Baloia luze orain San Josek izan du abantaia guztia.
Atzera jokatu du Unai Lopezekin, berriz ere Mikel San Jose, jokaren ekimena erabatekoa Atletiken alde, eta hor errepikapenean penaltia izan zitekela ikus izan dezakezue Jaun Andreok. Valentzia orain area barruan sartu da, eta orain bai Jaun Andreok penaltia adirazi du epaileak. Soji eskuaz jodu erdiraketa saiaketa hori, eta penaltia izango da Atletiken alde Jaun Andreok. Hortxe errepikapena, Valentziagaren erdiraketa Sojik jodu baloi hori, epaileak adirazi du eskuaz joduela, hortxe errepikapena, eta ez du duda izpinik egin. Penaltia izango da partidaren bukaeran Atletiken alde. Toulouseko jokalariak kesu dira, hala ere lagun artekoetan ez dago barrik, erabakia ez da aldatuko, eta ea nor den penaltia jaurtitzeko arduraduna. Jokaldi hau aldaketa bat ekiteko erabaki du Casanova entrenatzaileak, eta ematen du Ibai Gomezek jaurtiko duela penalti hori. Hemeretzi zenbakia izango da penaltia jaurtitzeko arduraduna. Goikoetxea atezaina oraindik kesu da, hala ere erabakia ez da aldatuko, eta 88. minutuan Atletikek aurretik jartzeko aukera bikaina izango du. Kontzentratua oso Ibai Gomez, hortxe duzue Santutzukoa, aldaratzerako zain Toulouseko jokalariak, Ibai Gomezek gola Jaun Andreok! Bikain jaurti du Santutzuko jokalariak, bere eskerrera bidali du baloi hori, Goikoetxeak ez dio asmorik igarri, bere eskerrera bota eginda atezaina, eta 88. minutuan Atletikek aurre hartu du markagailuan. Baionako Didier Deschamps futbol zelaitik Atletikek 2, Toulousek 1. Hortxe iruditan duzue Ibai Gomez golegilea, hortxe errepikapena, jaurtik eta paregabea izan da, bera jaurti du, ez dio atezainak asmorik igarri, eta ezin izan du baloi hori geratu. Partida bukatzeko zorian da, Atletikek aurrea hartu du 88. minutuan, Toulousek aurrea hartu du partidan, 8. minutuan Isekak egin du gola, Adurizek egin du berdinketa lehen zatiko 31. minutuan, eta orain penalti jaurtiketa batean Ibai Gomezek 2-1 jarri du. Eta hortxe duzue Toulousek egin duen aldaketa. Isimat Mirinek berdegunea utzi du, Diarrak hartu du bere tokia. 10 segundu baino ez dira geratzen 80. minutura heltzeko, ea zenbateko luzapena dokagun Didier Deschamps futbol zelaian. Momentuz Atletik garaie. Jokoan ere ekimena erabatekoa Gaizka Garitanoren mutilena. Vilalibre baloia borrokatu nahian, Sojik hartu dio aurre, Moreira eskuinegalean. Atletiken presioa bikaina izaten ari da, Kordobaren falta adierazi du orain honetan epailer jaunak. Bangreri eginiko falta. Ari hartzetik urruti dago baloi hori, hala ere geldikako jokaldi honetan Iago Herrerinen aria hori izkanbila sortzeko aukera izan daiteke hau. Atlik jarriko du baloia jokoan, eskerrez jarriko du 31. zenbakiak, baloia luze bigarren zutoinera Iago Herrerinentzat, eta honek presa doka Jaun Andreok, baloia luze Iago Herrerinek, abantaia guztia Sojik, buruz urrundu du Jesus Aresok, Bangrek hartu du aldaratze hori zelai erdian, beste falta bat egin du
Inigo Kordobak lasaitasuna eskatzen dio epaile jaunak. Eta duela segundu gutxi bezalase. Falta urrunekoa, baina Iago Herrerinen area hori kilikatzeko modukoa. Adli izango da berriz ere jaurtitzeko arduraduna. Bost jokalari area barruan, baloia betik, aldaratzea Toulouseko jokalari bantentzat, kornerra izango da talde frantziarraren alde. Dagoeneko iaia 2 minutu igaro dira 80etik, Atletik aurretik da markagailuan 88. minutuan, 2-1 egin du Ibai Gomezek penaltiz. Adlik berriz ere aterako du korner hori ezkerrez. Hainbat eta hainbat jokalari area barruan, Diarraren erremate saiakera ez da ona izan, ateko sakea izango da Atletiken alde, eta oraingoan bai, Iago Herrerinek ez dauka inolako presarik. 80 minutuak igaro dira, lusapenean gara, ea zenbateraino ematen duen gaurko partidak. Iago Herrerinek ez du batzean jokatu nahi, baloia luze atezainak, eskuine galean bakar-bakarrik Ibai Gomez eren kontrola bikaina, atzean utzi nahi zuen Toulouseko jokalari bat, berreskuratu egin dute frantziarrek baloia kontrarazoan ari dira, Atletikek bikain egin du batzera, joko posizionalean dira biak alabiak, ongi ari dira atzean, Garitanoren mutilak ez dute toki izpinik uzten, 10 jokalarirekin ari dira zuri-gorriak alare, desberdintasun hori ez da antzematen kontuz orain, Diarrak lo hartu du, bila libre ari zen presioan, alare ongi moldatu azkenean 23 zenbakia Goikoetxearekin jokatu du, eta berriz ere erasoan da Toulouse, baloia eskuinegarrean, Moreiraren kontrola ona, Isekarekin jokatu du baloia sakonean, San Jose iritsiko da bizkorrago, baloia alboko sakera Toulousen alde. Moreira beira izango da alboko sake hori jokoan jarriko duena, Diarra, baloia atzera Sojirentzat, Louze orain Sojik, abantaia guztia Iago Herrerinentzat, atezainak presa zeukala ematen zuen, baloia geratu egin du azkenean, luze jokatuko du Herrerinek eskuine galera, eta ateko sake horrekin Jaun Andreok partidaren bukaerara iritsi gara. Gogoratu, Toulousek hartu duela aurre 8. minutuan, Isekak egin du gola, Adurizek berdinketa egin du 31. minutuan, eta Ibai Gomezek penaltiz, 2-1 jarri du Baionako Didier Deschamps futbol zelaian. Atletiken irudi ona utzi du gaurkoan ere, galdu gabe jarraitzen dute Gaizka Garitanoren mutilek, eta guk gaurkoak egin ditugu Jaun Andreok. Mila esker zuen arretagatik, gau ona pasa!